10 urte igaro dira Urepel Abesbatza sortu genuenetik, sopelan 2015ko otsailaren 12an. 8 lagun izan ginen aitzindariak: Gerba, Mendi, Fermin, Lorea, Fernando, Gaspar, Irma eta Marije, denak musikazale eta Uribe Kostakoak. Berehala, beste 8 lagun etorri ziren, eta ilusioz beterik gure lehen entsegoa egin genuen hemen Kurtzion Irmaren zuzendaritzapean, otsailaren 22an. Hau izan zen gure lehenengo zuzendaritza batzordea. Eta hau, gure lehenengo presidentea, Gerba Etxebarria. Gerba jada gurekin ez dagoen arren, beti eramaten dugu gure bihotzean. Arrez geroztik beste 2 zuzendaritza batzorde kudeatu dute Abesbatzaren ibilbidea. Bata, Marije Mendigurenek gidatuta, eta bestea gaur egungoa Marije Uraga gidatuta. Ekainaren 27an eskaini genuen gure lehenengo kontzertua Kurtzion, pianoa eta bibolina lagunduta. Ordurako, 22 lagun ginen Urepel Abesbatzan. Denak urduri egin genuen debuta, baina baita ilusio handiarekin ere, sopelako publikoari gure lan koralaren lagin bat eskaintzeko. Lehenengo kontzertu honen ondoren askoz gehiago etorri ziren. Asko Kurtzion, adibidez, Eguberri Mama, Juan Jose Beriorekin 2015ko abenduan. Gontzal Mendibilekin 2016an. Kontzertu mordoa Ana Bejeranorekin. Ana ere ez dago gurekin, baina bai gure bihotzean. Beste kontzertu batzuk Isabel Urbina sopranoarekin batera. Gaur ere gurekin abestuko duena. Beste asko gu bakarrik. San Pedro elizan, adibidez kontzertu sakroak eta gabonetakoak, eta plazan, San Pedro jaietan, ala nola, aba gogoratuz, Leioako Big Bandekin, Mocedades gogoratuz, eta Zimbe. 2019an egin genuen proiektu ederra Afrikako kantekin. Eta beste kontzertu asko sopelatik kanpo. Getxon, Portugaleten, Bilbon, Burgosen eta Kolonbizen. Aipamen berezia egiten diogu 2017an sortu genuen Urepel txiki haur abesbatzari. 3 urte baino gehiagoz mantendu ezin izan genuen, besteak beste pandemia dela eta. Bai, pandemiak gure proiektu guztiak geldiarazi zituen. Oso urte zailak izan ziren. 2020ko martxoaz geroztik, Zoom aplikazioaren bidez, entsaiatu behar izan genuen gure etxetatik. Astelehenero biltzen ginen, eta honi esker musikaren magia bizirik mantentzea lortu genuen. Eta dena amaitu zenean, indartuta atera ginen, berriro kantatu genuen, baina inoiz baino gogo eta indar handiagoz. Eta askoz kontzertu gehiago egin genituen, lehenik maskara jantzita, 21. eta 22. urtetan. Eta gero, maskarari gabe. Guztira, 70 kontzertu baino gehiago 10 urte hauetan. Nabarmentzeko, Gontzal Mendibilekin egindakoa 2022an. First Saturday ekitaldietan, parte hartu genuen 3 urtez. Kantabriako hainbat pedaniatan, Islares koroarekin batera egindako kontzertu anitz. Eta 2023ko jaietan, plazan egin genuen proiektu polita bizitzarekin dantzan izenekoa. Bizkaiko Abesbatzen astean Begoñan 8 urtez hartu dugu parte. Azpimarratzeko 50. edizioa 2024an.
Elorrion, Zegaman, Kolombresen berriro, Portugaleten, Sestaon, Errenterian, Leioako San Bartolome elizan Euskararen egunean, eta Bilbon eta Getxon Bebe Kantuz eta Deportiboaren koroekin hainbat kontzertu. Kontzertu mordoa ere San Pedron eta beste asko Kurtzion, horietako batzuk Sopelako beste 2 abesbatzekin, Upem eta Lagun artean. Eta sentitzen dugun maitasuna Sopela herriari itzultzeko, Agatedeunaren bezperan eta gabonetan ere abestu dugu Sopelako kaletatik, azken 3 urte hauetan. Gure Gabon kanten kalejirarekin jendeak ondo pasa dezan eta gurekin kanta dezan. Errepertorio zabala dugu, 150 obra baino gehiago, musika sakroa, profanoa, klasikoa eta modernoa. Euskal musikalentzat oso espazio berezia eskainiz. 10 urteotan 50 pertsona baino gehiago parte hartu dugu Urepel proiektuan. Batzuk joan dira, baina beste asko etorri dira Urepel handiagoa eta hobea egitera. Gaur egun, 32 koralista gara, 11 soprano, 12 kontralto, 4 tenore eta 5 basu. Astelehenero entxeatzen dugu hemen Kurtzion. Ilusioz, gure lanaren magiarekin egunetik egunera pixka bat hobeto kantatzeko. Eskerrak eman nahi dizkiogu Urepel familia osoari, horiei guztiei esker Urepel zutik eta bizitasunez beterik dirau. Eskerrik asko bihotz-bihotzez, egungo eta iraganeko kantariei. Hasieratik lagundu eta laguntzen diguten kolaboratzaileei, grabazioekin, kartelen diseinuekin eta bar. Urepeleko lagunei eta batez ere gure musika zuzendariari, Irmari. Perfekzionista eta zorrotza, baina eskuzabala bere dedikazio handia eta lan onarekin. Irma gabe, guzti hau ez litzateke posible izango. Urepel abesbatzak 10 urte magikoak bete ditu, baina denok espero eta nahi dugu askoz gehiago izatea. Bizi luzea Urepel abesbatzari.